è un mondo difficile e vita intensa. Bueno, gaurko honetan, aste artero bezala, Iker Barbara etorri zaigu eta galdetu behar diogu, ea, auzoan eta zekir izan zure ze. Ni harrituta geratu nintzen, aurreko lanu batean Bilbon. Iker, Gabon, zer moduz? Gabon. Bai. Bilbon zer gertatzen da? Bi inauteri mota daude, auzoetakoak eta hirigunekoa edo nola da kontua? Ze, nik Deustokoaren berri banuen, baina ez nekien beste auzoetan ere egiten zenik, aste bete lehenago. Bai, ala da, gero nortasuna daukate, bai hori, auzo batzuk bai, eta horrela da, eta betidanik izan dira bajaiak, ez, bezala, ez? Auza bat da, aste nagusia, eta beste gauza bat da, ez, auzoko jaiak, ez? Eta azkenean, bai, komendatu duzuna, niri astu zitzaidan Deustukoak zira, gainera hor biltzi naiz, eta kotxez pasatu nintzen arratsaldea, ez, eguerdian eta bueno, izugarrizko giroa zegoen, eta bai, txosna bat horre zegoen Elizaren plazan, eta bueno, eta bai, eta gero uste dut baita ere zegoela ibilaldi bezalako bat, ez? Bai, kale gira bat edo, ez? Eta jo, giro zona, bai. Baina gainera, larun baten hasi eta igandean jarraitu egiten du Deusto noker espaldi manaiz, ez? Igande eguerdian ere beste kale gira bat izaten da. Hori da, hori ikusi nuen, bai, larun bat arratsaldean eta bai eguerdian hurrengo gunean. Bai, eta zen labak zeuden, eta hau zer da, zer dira zuzen esan, Epa, ez? Karo, gu berez, bueno, kanpora joan nahi genuen, ez? Eta hori guztia, ez da belurrik eta aiba, ez? Nik ez dekien horren berri, eta bai Deustokoaren berri, baina, karo, ni miribile ingurutik ibile nintzen, ez? Guntzaren kontzertua zela eta han ere, bai, eta esatera, bai, ze gertatzen da, eta gero esplikatu diguten, nola, Bilbon auzoetako inauteriek gainera, garrantzia handiagoa dutela nola ere, gero zentroan egiten denak, inauteriko datetan egiten denak baino, festa handiagoa izaten dela norbait, auzoetakoa. Bai, gauza bat da, kale gira hori, ez? Bai. Ze da, Gabonetan bezala igual, erditik pasatzen direla, ez, karroza guztiak eta hori gauza bat da, baina gero egia da hori, auzoetan giro hori, txosnakoak eta hori da bestea, eta askoz pertsonalagoa da, ez? Ados. Jendea, auzokideak, gehiago jartzen dute gauzak dena prestatzeko, ez? Eta, bai, ez. Gero, hiriburuan bada pizka bat katxondeagoa, ez? Baina, adibidez, uste dut, baita ere, datorren asteburuan baita ere, adibidez, ez da, bakarrik Bilbon da, adibidez, Getxon. Bai, hori da. Uste, suposatzen dut Euskal Herriko beste. Bai, herri pilatetan, ez? Bai, ze hori, bueno, herri guztieta zerbait egiten da, batzuetan era batera, bestetan bestera, ez? Oso nahi izaten da, Tolosarrek esate dute, larun batean alperrek etortzen direla turistak. Joaten omen dira. Hau da, herritarra normalen ez dira ateratzen, larun batean. Hori da beste gauzetako bat. Eta Tolosako inauteri du fama, ez? Baina bai, ez, herri askotan, bai, Getxo inguruan eta banekien, hor ere festa handi xamarra egiten zela hori entzuna neukan. Mungian ere badakit baietz, Mungiko inauteria ere badela hola nahiko mugitu. Bai, ni goratzen oso gaztean nintzenean joaten nintzela baita. Begira, bai, hor tokatu zait baita ikuste eta bueno, baina atentzio bat ezian, aste bete nola aurreratzen den. Bueno, bilbotarrak beti bezala, nahi duzuenan egiten, ez da. Baina, bueno, gu bestelako hauzekin, eta gainera, azortzia gurutzatu behar dugu, lehen da biziko artista aurkeztu behar diguzuna, Donostiarra, baita okerra espaldiman naiz. Bai, ala da. Jose Maria Jutz da proiektua, musikari hau ezagutzen dugu, 2013 nola hasi zen Grande Days proiektua. Ados. Hori da, eta, bueno, 2013 2020ra talde hau 3 diska kalatu zituen, Spark, Away to Collapse eta Mirande, Forbidden Colosekin, gorazten hori Xabier Erkiziarekin, hori da. Proiektu berezi hori,
eta pizka bat hortik lotuta doa proiektua, ze Xabier Erkizak, ekoizleak, proiektu horretan hastean, komentatu zion nola interesantzen zitzaiola grabatuta Jose Mariak zeukan bakarkako proiektu hori grabazio horiek, ez? Eta hortik aurrera garatu zenen proiektua eta elkarrekin pizka bat lan egin zuten eta orain entzun daiteke emaitza, ez? Huge proiektua ditzen da eta lehenengo diska honetan 2 abesti dira bakarrik, baina igual 15 minutukoa bakoitza, ez? Eta beriturikoak, eta asko experimentala, Grande Days proiektuan ez eta post-rock eta izan melodikoagoa, baita ere zeukan gauza hori experimentala, ez? Eta nahiz eta orain experimentazioa guztiz joan, ez? Eta oso bitxia da, oso edizio mugatuan atera dela edizio fisikoa. 25 kasete. 25 kasetetan atera du guztia, ez? Eta hori ere bitxeri, digarri eritu zait, diseinu dotorea du, hori esan berra dago. Rachel Elbelek egindako diseinu bat, ikusten ari naiz. Bueno, ez dakit, diskoaren izaerarekin bat doana nola baita ere. Hori da, grabazioa ere horrela egin da, etxean, Xabiarekin, baita ere zerbait landu dute estudioan, baina hori, dena oso simplean, modu simplean, eta kontatzen duzuna, egia da, ni nabaritu azken urteetan, musika experimentalaren eszenan, horrela egiten direla asko gauzak, hau da, edizio mugatuak publikatu, alde batetik digitalean, baina edizio mugatu hori kasetean. Hori da, esperimental soinuetan asko ateratzen da kasetetan, oso bitxia da. Ziurrenik izango da autoestetiko bat, gero kasetak ematen duen soinua eta magnetoak eman dezakeen soinu hori ez delako. Ez vinilo batek, ez CD batek edo digitalak eman dezaken, ez da. Zikintzan du pixka bat gehiago. Bueno, beti ere, segunda ze magneto duzun, klaro, hemen hori da beste gauzetako bat, ez? Bakoitzak zer duen etxean, zer gordetzen duen. Bueno, behintzat guk, edizio digitalekoa. B aldea, entzungo dugu zati bat ez baderen. Esan dezela, Lluc, proiektu Donostiarrenen kantua.
Olako bukle infinitu bat, ez? Nolabait ere, granoa, hori ere entzuten da, ez? Hor granoa du jarrita nahita. Bueno, Bai, eta gero bestaldetik doa, bai, soinua beste atmosferak lortzen ditu, eta ez da horrela eskardu ez dira horrela 5 minutu, ez? bai, baina bueno, esperimentalaren baitan behintzat, ez dela hain arraro ere, hori esan beharra dago, edo hain muturrekoa, ez? Bueno, entzungarria da. Bueno, balio du gauza askotarako, Zinematografiko xamarra iruditu zait kantua egiari zor. Eta, bideo batez esan behar dizut, ja denbora pasada, baina zinematografiko aipatutako horatzen duzu Iseoren kantuarekin esate genuela, zuk esate zeruela loro batzuk falta zirela, eta zuk Amazonasen ikusten zeruela kantua. Iseok esate zu zurekin zegoela, Amazonasen gehiago ikusten zuela kantua, Asian baino, hori esan gabe ez irutzi. Atzo publikatu genuen, eta aldizkari, eta otxaileko aldizkarian agertzen da, bere elkarrizketa, bere egin digun elkarrizketa, bai, eta bene jasi dira bira, eta aste honetan Euskal Herrian? Hori, gainera, bi dataz jarraian gimila zen, mazte izen. Hori da. Bueno, hori ere eskertzeko den gauzetako bat. Euskal Herrire tortzea horrelako proiektu bat, guk bentsat eskertzen dugu. Zuzenean ikusteko moduko talde bat delako esperi gabe. Bueno, experimental hasi dugu, eta pixkat experimental segiko dugu. Berde Pratok sorpresan harrapatu gaituelako kantu honekin, kantu berri atera du. Eta sorpresa harrapatu gaitu, ni bentsat, bai, zu akaso ez, igual bazenekin zerbaitetan. Bai, ala da, ni manekien proiektu hau orain agertuko zela, elkarlan bat, disko bat elkarlan batekin, eta bai, alde batetik daukagu Ana Arzuaga, Berde Prato, bere unibertso eta pertsonalarekin, eta beste aldetik, hau da, iparraldea eta hegoaldea. Hori da. Eta orain, beste artista da Bronkio, Jerezeko Santiago Gonzalo, musikariak, eta, bueno, ikusten denez, gauza ezberdin, musika ezberdinak ez, baina daukate hor zerbait elkarrekin ez batuta ez, eta hemen batzen dira proiektu biak, eta, bueno, eta ikusten da nola oso vanguardista den emaitza ez, eta interesgarria ez, eta alde batetik Bronkioren soinuak, elektronikoak ez, eta bestaldetik Anaren hori atmosfera edo argitasun eta misterio hori, ez? Eta gauza bitxi bat dute biek ere. Bronkiok aurretik punk munduan ibilitako delako, eta Ana bera ere, bai, esan dut, serpienterekin ere, bueno, ez pixkat post gehiago, baina, bueno, biak ere ibilita dela punkaren bueltan, hori bitxia iruditu zait. Ez dakit, elkarlana hortik sortu den, edo nondik sortu den zuk badakizu, nondik ezagutzen duten elkar, edo kontatu dizute, nondik ezagutzen duten elkar non baiten? Ez, baina egia da, elkarlan hau egin dutela alde batetik, Donostian Tabakaleran, neguan, egon dira... Egonaldi artistiko bat egin dute. Hori da egiten, eta gero udan egon direla Madrideko Warner Chapel estudioetan. Hori dakit, baina bueno. Ados. Ez dakit egia esateko nondik elkartu diren, sigilua... Kutsakultur bere izan daiteke. Iresmena bat abertzenen proiektuarekin, edo zein gauza izan daiteke. Edo zer gauza izan daiteke. Sigilua, plan ikusti dute, beraien artean zer bat agertuko. Bai. Ez gara sortu dago izango zela,
seguru laizter kontatuko digutela. Hori da. Bueno, Maite, nauzu zeharkatu izeneko kantua, euskaraz momentu zentzat lehen da bizikoa, nire ikusiko dugu, gainerakoak nola etortzen diren, Berde Prato eta Bronkio elkarrek ere esan? Bai, esan behar da hori, epe hau, erromantizismoa deitzen dela, Ados. eta uste dut, ez nago ziur nondik datorren, baina uste dut, beraiek joan zirela museo batera edo ez dakit nora obra bat ikustera, museo batera edo instalazio bat, eta hortik irten dela, ez? Inspirazioa hortik agertu zela eta hortik pizka bat jaio zela, ez? Bai, diskoaren ideia. Bueno, begira, badakigu zerbait gehiago horrela, esan da bezala, entzongo ditugu elkarrekin, Berde Prato eta Bronkio, Maite, nauzu zeharkatu izeneko kantua sortu dute eta. Osorik utzi dut, ze kantu honen ekoizpenak hainbeste merezi zuen. Ekoizpena, Ostras. Bai, ohartzen bizkat hori, ez disko honena azkena, baina bai, bizkat Rosalia... Bai, Rosaliaren malkener.
Bai, Iker, bai, era bat. Era bat. Eske entzuten aritzen eta esate ez? Azkeneko demoratan izaro zen bat konparatu Rosaliarekin, ez? Baina hau da Rosaliaren elmarkerreko ekoizpen klase hori. Filtratuta nola dauden gauzak, elementuak folka nola uztartzen den gauza berriekin, ez? Nola sartzen den hor, ez? Kutsa bat dirudi, flamenkoko kutsa bat, ez? Baina ez da igual kutsa bat. Baina gehiago da panderoa niretzako. Euskal edo Galiziko berdin dit, baina panderoa da tan, takatakatan, eta hori nola dagoen, beste hori kutsa baten itxurar eraman da, erritmika, gero abesten nola sartzen den 60etako lofi horretan sartzen den unean, batean bokoderra nola sartzen den, eta hor esaten duzu. Tate, hemen dago Rosalia. Horlako gauzak, ostras. Ez dakit bien artean bakarrik egin duten, ez dakit ekoizlerik badagoen, ez dakit nor nahaztu duen hau, baina nahaztu duen ari behintzat zorionak eta ekoiztu duen. Nik uste dut bronkio bera dela, nik uste dut, Bagira. Gozlea da, eta, osea, egin ditu. Bagira, hori, behon da joala. Esango dut, orain disko zentzuteko gogoz, ez? Ze bai, ostras. Honi behintzat barrua okutzen duen kantu bat iruditu zait, Eta orain arte, Berde Pratoren unibertso askotan esaten da ez, dela tradizioari traizioa egin eta tradizioa berritu eta nola ez, euskal folk eta, sartzen den euskal tradizioetan eta hortik buelta ematen guztiari, nik uste dut kantu honetan asmatzen duela, niz esango dizut Estitxo edo eta Lourdes Iriondonen unibertso hiek eta benetan ekartzen dituela abanguardiara, ostras. Hau da, ja, anak egiten dituen gauzak ja, vanguardistak dira, ez? Hori da. Ja, salto handiagoa. Horrelaxe. Bai. Eta horretxe zurekin entzun dut, 3. aldiz kantu, ez dut gehiago entzun daño. Entzuten dudan aldiro zerbait berria ikusten dut, eta benetan. Behon deiola anari egin duen lanagatik, eta bronki hori ere bai, hori ere esan gabe zinutzi. Aurrera segiko dugu guk ordea, eta aurrera segitzeko, beste artista bat, nire asko gustatzeit, uste dut, edo behin hau irakurri dut, edo behin hau ekarri duzu, beste kanturen batekin, ze artista baten izena horrela denean betiko geratzen ez, Norman Bates. Badakizukuk orion badaukagula etxe bat, Norman Batesen hotela dirudiena. Bai. Beti esaten dugu hor gertatu zen, pelikula hor gertatu zen, esaten dugu beti. Oso amerikarra orduan ez da. Baina da justu formagatik eta hotel batzen baita ere, bere garaian, eta oso sinistro geratu da pixkat. Gainera, justo horrein pentsatu dut, baina talde hau Norman Bates, aste berri hau, plentxiakoa da, eta plentxiaren udaletxearen plazan, justo hor dago, baita ere, horrelako baita ere eraikin bat, dagola, hor saiatu dira baita ere, pisu berriak egiten, eta ez du, azkenean hori badirudi urtean pasatzen dira, eta ez da ez egin. Hori da, gauza bera gertatu da hemen, Eta ez zaita arraroa ez zen arraio izango, hortik ateratxeaz. Baina horrein arte ez dut inoiz pentsatu. Horrein bat batean, plentxakoak dira, eta pentsatu egitea... Pentsara dut, ez hori. Hori da. Gu daukagu baita ere Norman Batesen... Etxe bat, bizkai. Eramanekin bizi zen etxe horretan, badukagu plentxean ere, ez? Begira. Esaten dut daukagula, ni ere uda... Horren gure neltza zaren. Begira. Kantarik bizkaikoa dela. Norman Bates taldearen izen bitxia du talde honek, hori esan beharra dago. Eta kantua interesgarri, atera duten kantua interesgarri oso. Disko baten aurrera pena da? Uste dut baietz. Diskoa da Atiko Estereo sigiloaren mugiako bat lehenengo urrengo berria, fitxaje berria da, ez? Bakigu sigilo honetan daudela Lukiek eta Satan Tango.
Vale? Eta talde komentatzen dute 2019an hasi zirela, baina orduan pandemia hasi zela eta proiektua pizka bat stand-by geratu zela eta 2022an berriro hasi zirela hor musika egiten eta maketa batzuk aurkeztu zituztela hori. Lehenengo maketa, lehenengo abestiekin, ez? Eta, orain ja grabazio onago bat egin dute eta orain aurkezten dutena lehen singlea. Eta komentatzen dute, grabatutu dutela Estudios Promete Puñal. Da lehen aldia entzuten dudala, Promete Puñal. Julen Perea eta Eneko Villarroelekin, ekoizle lanetan. Orduan, apuntatuko dugu hori, se Promete Puñal, horren arte gutxien ez dugu, hemen ez dugu. Ez dugu aipatu, eta hemen ez ikusten, badirudi Bilbon dagoela, Zabalburu inguruan dagoela, dirudi, baina ez dakit. Bai, aurretik egin dute zerbait, hemen ikusten ari naizenagatik, aurretik ikusten ari naiz Lakelo gaztetxean ere existitu zela zera bat, aterako zait, jaialdi bat, Prometen Puñal izeneko jaialdi bat, Lakelon, hori ere zerbaiten adierazle izango da. Eta gero ikusten ari naiz, hemen eta orain lana ere bertan ekoitzi dutela, edo ibili dela. Bai, eta ikusten ari naiz, egin dituzten gauzen artean, Labana, Lodor, The Covenant, Aiotz, Fiambre, eta bar, grabatu dituztela. Baina guk lehendabiziko aldiz entzun dugu hauen berri, lehendabiziko izan dugu, eta, pista segitzeko moduko zerbait, egia da, emaitza entzungo dute hori nentzulek, baina interesgarria dela. Hori, laukote gaztea, eta ikusiko dugu, nora doan, proiektua. Hori da, momentuz behintzat, kantu hau, The Grip, deiturikoa, bideoklip itxuroso batekin, esango dugu, eta divertigarria, nola ez. Esan da bezala, Norman Bates taldea da, eta The Grip kantua. Se abre el telón al otro lado de la ventana, niebla mucho mejor. Estoy solo yo, desde el cielo os comunico que no hace calor. Camino forestado. Casa abandonada,
Hau entzuten dut eta esaten dut gora Atiko Estereo, esan nahi dut. Ze gauza berezi eta divertigarriak fitxatzen dituzten, Oso divertigarriak kantua papatean sartzen denean, zati hori, ez dakit, ez? Badirulea Reixes de Machete torri dela edo ez dakit, ez? Bai, eta gero gitarra batzutan, gitarra hori nola, gitarren soinu hori badirudi labana dela. Bai. Norman Batesen labana hori dutxa. Hori da. Ostras, baina divertigarria, oso divertigarria. Eta jo, Atiko Estereo bada beste zigilu bat, oraindik ez daude ez, hainbeste bertan, baina behintzat gauza dute hona, eta bada estilo ez dut esango bera dutenik taldeek, baina bai marka bertsua eta da divertigarria izan. Esan dut. Hor dagoela gakoa. Egiten dute, ez dakit, rock ausarta nazten dutela estilo ezberdinak, ez? Eta erritmo biziak, ez? Eta eta daukate indarra, divertigarria, hori, ez? Eta kontzertuetan da ez da oso planoa, ez? Hori da. Ez da estiloa, ez? Hori da. Eta batean badirudi igual rock alternatiboa, ez? Eta batean igual punk soinutatik dut. Bai, eta Lukiak ere gauza bera egiten du, esan nahi dut. Ez dakizu nondik eta nora mugituko den, baina zu dakizu, dantza egingo duzula, azkarri biliko dela guztia, distortzioa neurrian izango dela, naiz eta sartzen den. Eta soinugarbiekin roka egiten, ez? Laurogeita marratako kutsu hori, laurogeita marratako kutsu hori, oso argia da. Begira, gure zerrendara batzen da bat gehiago Norman Bates esan da bezala. Plentziarrak hauek, begira. Interesgarri, The Grip kantua. Eta bukatzeko, mehatzaldera goaz, Arima taldearen bila. Egin dutena, bai. Guztiz, bai. Nik ere ez nuen sekula esperoko bapatean McEnroe omenaldi bat egingo ziotenik Arimakoek. Oso bitxia izan da. Hasieran badiru digut, igual bi proposamen aldenduta dauden proposamenak direla, ez? Orduan horretik igual da sorpresa, ez? Baina gero bertsio hau brutala da, ez? Oso ondo erabaten du bere estilora, ez, bere unibertsora, eta izugarria, bai. Bai, oso hona dira, eta zer esango dugu, Gainera ekoizmelanetan daukagu Jon izango da, ezta pentsatzen dut. Agerzabalaga, edo? Inaut Gaztainaga dugu beste. Inaut, hori da. Bitako bat, esan edut, ze aurretik okerrez panez, el Tigren grabatu zuen Arimak. Ez? Okerrez panez, edo igual bomberenean. Horain zalantza dut, Arimak non grabatu zuen azken diskoa? Izan daiteke aldaketa, igual ze askoz post-rockeroa izan da, ez? Azken etapa, hori ez? Bai, hori da, shoegazearen zera hori guztiaz, sartzen dute, nola baitere. Begira, txapekin egin zuten aurrekoa. Bomberenea estudiotan egia. Hori da, txapekin egin zuten. Boren einauten gana. Probatzea, ez? Aldaketak hori ere nik uste dut. Talde batek egiten duenean. Soinua bilatzen duzun, ez? Bai. Eta ikusiko dugu hau zer den, bakarri single bat, edo zerbait esan nahi duela, ez? Bai, nik uste dut esan zuena batik Paulek. Nahiko eroso bilatzen zela gauza laburretan, hau da. Orain arte disko luzerik ez dutela aterat, ez duela aurre ikusten disko luzerik ateratzea, baizik eta zerbait duen bakoitzean nola lau kanta edo, alba du grabatu, eta atera. Nahiago duela gisa horretara bizi, momentuz, berako esatu zuen. Claro, gero kontuta datu behar da, ez dakit jabitzuliko zen, baina Madrilen da bilela bera, Madrid kasketekin, eta Madrid aldean zebilen, eta ez dakit bokatuko zituen edo ez, horrek ere baldintzatzen du, ez? Guztia, eta, bere etapak bakoitzak ere baldintzatzen du, bere etapa musikal bakoitza. Eta orduan baztakigu hau kantu soltu bat izan den, baina
bueno, McEnroe, zu, hartu eta Arimaren unibertsora. Hori da, albizta McEnroe gainera iaz 20 urte bete zituen oker espaldin naiz. Bai, Ez? Eta McEnroekoak ere egin zuten olako berbizitatzen bat bere kanturen bat, baina hau opari bat da, nola baitere. bai, hola da, bai, orain da, gaina daude, makarrokoek daude jotzen estatuan zehar, bai, ospatzen, Hori da. urte hurrena, eta bai, bueno, ikusiko dugu, bai, nola, ea horrelako bitxikeri gehiago aurkezten dizkiguten. Hori izango litzateke, oso polita. Eta gainera berentzako ere, konforte horretik ateratzeko modu bat, hori ere, esan beharra dago. Ez da, gauza bera, zuk zure kantuak egite edo kantuak moldatzea zurera ekarrita. Tormentas izeneko kantua, hori da, Arimarena, Iker, honekin, aste honetakoa, mila esker, beste aste batez gurekin izaterran. Placer bat beti bezala. Ondo izan. Bueno, berdin, agur. Una luz que va apagándose sin más, y eso es lo que sucede. Una luz que va apagándose sin más, y eso es lo que más duele. No voy a ser quien te haga ver que esto no es una guerra. Yo no voy a ser quien te haga ver que estás equivocada. Tormentas que van anunciando el final, y el final nunca acaba. Palabras que van afilando, y al final se nos clava. Yo no